en el sufrimiento. Sufrimendua Juan Carlos Erregearen aurpegian, bere osasun arazoak, elefante eiza urdangarinen negozio ilunak eta infantaren inputazioa direla eta unerik latzenak bizi ditu monarkiak Espainian. Eta horrek errepublikaren aukerari egin dio mesede. Ez dut uste monarkia dela edo... Urkullu lehendakaria ere azaldu da errepublikaren alde. Adierazgarria da hori. Eztabaida horretan ja busti egin da, alderdi ezkertiar batzuk esatako, edo buruzagi ezkertiar batzuk, baino lehenago esanez beraiek ere, edo Urkullu gutxenez, errepublikaren alde dagoela. Josu Txueka historialariaren ustez errepublikaren aldeko korrontea erraz zabaldu daiteke Euskadin. Nik uste dut hemen ere, indartuko dela eta gorpuztuko dela korronte errepublikano edo errepublikaren aldeko sendo bat. Hemen historikoki izan da joera bat errepublikaren aldekoa. Historikoki, Eibar errepublika zaletasunaren eredu da. Estatu osoko lehenengo herria izan zen 1921an, bigarren errepublika aldarrikatzen. Garai larrietan etortzen dira aldaketa nabarmenenak, ezta? Kurioso da, baina gaur egungo egoerarekin parekatasuna asko daude. Esate baterako, diktadura batetik zetorren. Hortaz aparte aipatu behar da, 29an krak ekonomikoa, Nueva Yorken sortutakoa krak ekonomikoa dela eta gaur egun bezala, bestetik bazeuden aldarrikapen territorialak, esate baterako bai Katalunian, Euskal Herrizan eta horrela. Eibarreko udala izan zen 1931an errepublikako bandera balkoian jartzen lehena. Ordutik 82 urte igaro dira eta gero eta ahots gehiago entzuten dira errepublikaren alde Espainiako koroak bizi duen krisiaren harira. Gu pentsatzen dugu errepublika aukera ona dela, baina monarkia nola kentzen duzu. Jarri digute, Franco jarri zigun hori eta hor dago. Monarkia ala errepublika. Trantsizio garaiak isildutako debatea berpiztu egin du egungo krisi ekonomiko eta sozialak.